agian zuen galderen arabera izango dira esan beharko genituzken gauza bakarrak ze gurea kantatzea da. Eta ez dira oso prestatu etorri hitz egiteko, baina zuen galdetuta seguru zerbait otuko zaigula. Ez, beste aldetik esatea, gure aldetik bintzan ere aldetik bintzat, ez dut inorren izanean hitz egin behar. Beti harritzen hauela, deitzen haueten bakoitzean, harritzen hautela proposamenak oso noizbinka izaten baitia, horrelako proposamenak eta oso interesgarriak, oso beharrezkoak nire ustez. Eta esango duzu, jendeak eskatzen ez baldin baditu, agian oso beharrezkoak ez dira izango, ez? Agian pasatutako gauzak dira, agian inorri interesatzen etzaizkien gauzak, baina ni badakit guk publiko badaukagula eta hori errealitate bada, eta ni beti, edo askotan, ez minoria izategatik, baina gehienetan minoriekin hauten naiz eta gutxinekoekin. Orduan, hori gogoan izateare gustatzen zait. Eta gero bestaldetik, hemengo konzeptua ez baita hain xuxen gutxinekoana, baizik gehiengoana, ze emakumeen kontzeptua da, eta ez dugu ahaztu behar gehiengoa gerala oraingoz. Baina hori ja de pasada esaten dut, ez du inolako gauza zeraik epikorik.